Jarraian, sortu diren baliabide eta eduki digital horiek nola partekatu diren adieraziko zaizue. Horretarako, zuekin pantalla partekatu. Baliabide digitalak ikasleekin partekatzeko Teams plataforma erabiltzen dugu. Non erronka bakoitzean landu beharreko dokumentazioa igotzen den. Bai, erronka bera eta erronkan egin behar diren gutxieneko lanak zeintzuk diren. Horretarako, materiala izeneko karpetarekin moduluak daukan material ezberdina igotzen da. Aipatutako aurkezpena, bai PowerPoint formatuan, bai PDF formatuan. Eta honetaz gain, beste hainbat dokumentu irakurri eta beraien ikaskuntzak sakondu dezaten. Guzti honetaz gain, erronka bakoitzean rubrikak ere igotzen ditugu. Ikasleek ebaluatua izango den itemak zeintzuk izango diren jakiteko eta beraien lanak horren arabera doitzeko.